muturreko eskuina ultraliberalismoa, norbere buruari begira soilik ondokoa hiltzen ari baldin bada ere, guzti hau orain ari da modan jartzen ala betiko kontua izan da. Sin entender, Panic Show a plena luz del día. Por favor, no huyan de mí. Halako piztia politikoak gobernuetara heltzen diren unean, ondorioak eurei bozka eman dieten bakarrik ez guztiek pairatzen ditugula, ez dugu ahaztuko baina. Los golpes de la vida ya me tienen preparado, ready para todo. Eta Argentina zer nolako giroa den, erdigunean bada, aktualitatean arreta erakarri du, zalantzarik ez da. Badakizu Argentinan boto ematea derrigorrezkoa dela, gauzak honela, bozka kopuruak aintzat hartuta, 10-tik ia 4 peronista den hautagaiari eman dio botoa, eskuinaldetik baina, ultraeskuinak ez da ez alde batera uzeko datua, zehatz mehatz esango dizugu gainera, 10 hiritartatik 3 eman diola bozka, ikusi duzue atarikoan zenolako mezuak dakartzan ordezkari politiko batik. Gauzak honela, datuak batzuk ala beste izan, lehen itzuliaren ostean, bigarren aukera bat izango dute, eta orain bai, ultraeskuin muturreko hautagai bat argentinar gobernurako atearen atarian. Circula adrenalina por un pueblo destrozado con los sueños de oro. Argentina, si quisiera olvidarte, no pudiera. Mi Argentina querida, la tierra donde nací, sangre de cóndor andino. Mas hautagaiak beraz, ekonomiaren ardura bizkar gainean daraman hautagaiak hain zuzen ere, gobernu bateratze baterako deia ere egin du, eta hori izango da, akaso bigarren itzuli horretan, ultraeskuina garaile atera ez dadin, gainerako guztien artean osatu daiteken Argentinako gobernua. على عهدي على ديني على أرض تلاقيني أنا لأهلي أنا فديهم أنا دمي فلسطيني فلسطيني فلسطيني. 400 hildako azken 24 orduotan, armada israeldarrak Gazan abian duen mendeko operazio hori tarteko, eta gaur jakin dugu gainera 4.000 gazatar desagertuta daudela. Laneko baimenarekin Gazatik kanpo, Israelek mendean dituen lur eremuan, ziurrenik gatibu hartutako hiritarrak direla, eta non dagoen jakiterik ez dagoena, une honetan, hainbat erakundek gaur bertan jakinarazi duten moduan, mobilizazio jendetsuak bien bitartean mundu zabalean, tartean baita Euskal Herrian Donostian egindako asteburu honetako mobilizazioa, hainbat edabideko jartzuna eman diote gainera, Parisen ere izan dira, goazen Paris aldera, Maider Galardi, asteburu honetan gainera, Donostian ez, baina Parisen Errepublikaren erdigune horretan egindako mobilizazioa gertutik ezagutzeko, ikusteko aukera izan duzu? Bai, ez Donostin aste hontan eta ez da ere Bilbon datorren astean, baina Parisen egoteko aukera eduki nuen atzo, eta egia esan nik ziot hartzen temperatura oraindik Frantziako mobilizazio gaitasunari, baina bai esan dezakedana begibistan Errepublika plaza bete-betea zegoela. Eta gainera, Errepublika plaza handia da, eta badauka, ezakiten naiz ausartzen esatera, baina esango nuke Donostiko bulebarra bezain handia dela, eta gainera aurreko inguruko kaleak beteta zeuden, beraz, bai, jendetsua. Gogoratu behar gara gaina, orain dela gutxira arte, orain dela egun batzuk arte, Frantziak ez zula baimentzen ez Palestinaren aldeko elkarretaratzerik egitea, eta ez da Palestinaren aldeko simbologia erabiltza ere, kasurako
Mauleko udaletxeko bandera kendu zuen, eta baita ere Parisen kargak egon zian orain dela egun batzutako mobilizazio baten, eta Baionan bertan ere arazoak izan ziren poliziarekin, ezta. Beraz, ikusita testuingurua zein dan, atzoko mobilizazioak lortu zuen halako konsensu bat eta prefetaren baimena, beraz alde hortatik antolatzaileak esaten zuten pozik zeudela. Gero, kuriositate bezala, mezuetan ez gauden bezala guztiok ados Euskal Herrian, ez ohartarazi nahi dut ez dela gurean bakarrik gertatzen gauza bat, atzo Errepublika plazan gutxienez 5 megafonia desberdin zeuden, 5 aldarri desberdinekin, 5 antolakunde desberdinek bat egiten zutelako mobilizazioan gutxienez, ez? Beraz, pentsatzen dut xehetasunak eta xehetasunak ez diren aldarrikapen horiek mundu zabalean bai nabaritzen dela alako gatazka txikiak sortu ditzazkeela, edo nola ere nik azpimarratuko nuke Palestinar herriaren aldeko elkartasuna nabarmena dela geroz eta gehiago munduko hainbat txokoetan. Deialdi horiek nahiko anitzak direla, aipatu duzu, mezuak hainbat ere ikusal izan ditugunak. Komunitate judutarrak egindako mobilizazioak esanguratsuak izan dira baita ere, Ameriketako Estatu Batuetan bakarrik ez, beste hainbat Europar hiriburutan kalean ikusi ditugulako euren izenean, ez dadin guzti hau gauzatu. Goazen Kapitolio aldera, Palestinaren askatasuna bakarrik ez, halako etete bat eta su eten bat ere eskatzen dutulako komunitate judutarretik. Egoera berezitxoa da, batetik judutaren aurkako mezu erasoren bat gertatzen ari delako, horrek marra gorria suposatzen duelako, bestetik judutar komunitatearen zati bat oso jarrera sionistarekin agertu da, akaso judutarrak ez diren asko ere, honezkero sionista direla, akaso sionista artean guztiak ez hain judutarrak eta ezkertiar zein eskuindarra diren komunitateak gero eta polarizatuago ikusi ditugu gatazka honekin baita ere. Nik ezak gero eta polarizatuago ikusi ditugunen naiz aditua gaian, baina bai honek aitzakia eman digu hainbat kontzeptu berrikusteko, ez? Kontu bat da judutarra izatea, beste gauza bat da sionista izatea, beste bat semita izatea, eta beraz antisionista izateak ez du esan nahi antisemita zeranik eta nolabait judutarren ezabapen sistematikoaren alde zaudenik. Eta uste dut gatazka honek zoritxarrez, baina aitzakia eman dula bereizkeria berezitasun horietan azpimarra jartzeko. Eta komunitate judutarrak egin dituen Israelen aurkako mobilizazioietako askoetan, gauza kurioso bat gertatzen da izan ere, mobilizazioietan parte hartzen duten asko, behintzat ultraortodoxoak dira, hau da, haien erlijioa bizi-bizi aurrera eramaten dutenak, eta hain justu berezia da Israel estatu bezala ulertzearen aurka daudela preseski torak esaten duenaren kontra delako, ez? Orduan arraroa da, ze dagoelako aitzaki ultraerlijioso bat, ustez erlijioaren eta komunitate baten salbamenduaren izenean sortu den estatu baten kontra. Halako gauza berezi bat gertatzen ari da, edo berezia edo behintzat guk guretik ulertzen ez genuna. Hala ere, ezin dugu ahaztu, indar hegemonikoak establishmenta Israelekin dagoela oraindik, hori ikusi dugu baita ere ez, Kairon egindan zean kumbre horretan, biltzar nagusi hortan, nun eta ez duten lortu halako adierazpen bateraturik egitea, eta horrek demostratzen du ez dela erlijio kontua saldu nahi den moduan, baizik eta arrazoi geopolitikoak hor daudela, ez? Mendebaldeari komeni zaio Israel hor existitza, eta Israelek alderantziz mendebaldea
harrapatuta dauka argumentu horrekin. Eta adierazgarria da bukatzeko nola antizionismoa nahasi nahi dan iritzi publikoan antisemitismoarekin batez ere Frantzia eta zer esan Alemania bezalako herrialdeetan, ez? Badago horrelako kulpa sentimendu bat, 20. mende hasieran haien kontrako jazarpena, haien bizkar hartzearena, eta horrela uler daitezke besteak beste Berlinen Israelen alde egiten ari dian mobilizazio horiek. Noam Chomskyren hitzak sare sozialetan egunotan irakurri ahal izan ditugu. Palestinar auzi honek baduela arrazoia atzean, besteak beste jabetzarik ez dutela, indar ekonomikorik ez dutela, eta beraz babesi gabe daudela, eta aterabide itxusia duela Palestinar herriak gauzak nola dauden ikusita. Mendeku operaziotzat jo den horren bidez, Gazako lurretan hilabetez arituko omen da Netanyahu aurreratu duenez armada israeldarra, edo nola ere Cisjordania aldean sua benetan berotuta dago, garrak bizi-bizi eta ikusteke lur bidez zenolako despliege gaitasuna duen baita Israelgo armadak berak ere. Gauzak honela, gizartean aipatu dugu, jarrera fundamentalistatzat jotzen diren batzuk, akaso sionismoaren aurkako edo aurkari izateak askorengan pink washing hori egiteko erraztasuna ere izan direla, eskuin muturrak emakumeen eskubideen zilegitasun hori ere nolabait baliatu duelako, baita oro har beste hainbat komunitate zapaldu edo baztertuak direnen kasuan. Futbolean ere izan du guztionek arrastoa eta izango du zalantzarik ez daukagu, badakigu Maider zela bereziki futbol zalea, baina politika ardatz bezala ardatz gisa hartuta, aipatuko dizuegu azken egunotan albiste izan direla eta goazen berriz Errepublikara. Izan ere, Frantziako justizia ministroak berak futbolari baten aurkako neurriak eskatu ditu. Benzemari naziotasuna kentzeko eskaera ere egin du, besteak beste Palestinarekin elkartasunez mezuak publiko egiteagatik, eta ez aldiz Frantzian bertan gertatutako beste tiroketa baten aurrean behar bezalako ustez ministroak nahiko luken bezalako adierazpenik ez egiteagatik. Hau adierazpen askatasuna nolabait erabat urratzea da, zerbait ez esan izanagatik zigortzeko eskatzen duelako besteak beste justizia ministroak, ze giro berezia dagoen, bai Alemanian eta baita Frantzian ere, ez? Bereziki. Antzematen da, ez dakite, oso urduri antzematen dira bai Macronen gobernua, baita Scholzen gobernua bera ere. Bai, bana ez futbolzalea, ematen duna baino gehiago, eta gainera irritzen zait, nahi ala ez nahi, hainbat kontu soziopolitiko azaltzeko baliagarria dela futbola. Gu bagenekan irakasle bat, esaten ziguna zientzia politikotan, esaten ziguna Mourinho Real Madrileko entrenatzaile zenean eta hola Barsaren kontrako olako jarrera argia eta sutsua zekanean Katalan independentismoa gora egin zula, ez? Uste ez dela kasualitatea. Bueno, edo nola ere, futbolera ere iritsi da, Karim Benzemaren kasuan bezala kontrara Granadako futbol jokalari israeldarrarekin ere gertatu da kontrara, eskatzen du orain Granadak usteet eskatzen dula ikertzeko eraso antisemiteak iker daitezen edo gorroto delituak iker daitezen, baina futbolarekin segituta eta Espainiako futbol ligan ez, osasuna, Eibarretik pertsona bat Palestinako banderarekin zegoelako bota ondoren, bai Osasunako eta bai Realeko zalegoak debekuen gainetik lortu du bandera horiek erakustea ez, eta irudi horiek noski munduari buelta eman diote. Berriz ere Frantziara etorrita Karim Benzemaren kasua larria da, eta hain zuzen ere futbolariak esan du kerela bat jartzeko prest dagoela justizia ministroaren aurka,
Izan ere, mehatxatzen dute frantziar nazionalitatea kentzearekin, ez da? Eta hori edonolako kasuetan larria litzateke, baina kasu honetan are ezagite esperpentikoagoa da Karim Benzema Frantzian jaio dalako, Lyonen. Ezagite. Hor, gainera irudietan gainera Maider ikusten dugun moduan, bada gainera dudua duate jokalari izandakoa, oso deigarria da Israelek ere badituela bere enbaixadoreak esparru ezberdinetan, eta komunitate bereko edo esparru edo ez dakit kasu honetan futbol esparru barruan bertan nola badiren dudua duate honek esate baterako nola eskatu duen Benzemaren aurkako neurriak eta gauza nahiko larriak esan ditu Benzemaren aurka, nahiko marra gurri guztiak gaindituta, kasu honetan justizia ministroak ez du gauza handirik esan, ez du txintik ere esan hobe esan da, eta aipatzen genuen beste kasua, hau ere benetan deigarria, Granadako Griezmann jokalaria, jatorri israeldarra duena, eskatuko dugu lankide gainera, ekarritzatela titularrak, ze benetan argigarriak dira. Osasunaren aurka Sadarren jokatzekoa zen eta Griezmann ez dute bertara konbokatu, segurtasun arrazoiak tarteko, bertan gainera ikustezek egun bezala. Zeintzuk izango ote ziren segurtasun arazo horiek, akaso israeldarra izateagatik izango zen, zehaztuko dugu. Sare sozialetan dan bateko ederrak bota dituelako Griezmann jokalariak, besteak beste palestinarrak buruan tirua eman da akabatzeko eskatu duelako, buru gainean tonaka kilo bomba jaurtitzeko eskatu, oso jarrera beligerantea, jakin badakitelako, gainera besteak beste ez dutela ondoriorik izango zentzurretan, eta hori ere agerian geratu da, ondorio izan delako, bera babesteko segurtasun neurriak hartu izana eta kasu honetan Sadarrera ez joatea. Edo nola ere, arilkatze honetan, Maider, hitza berehala emango dizut, deigarria, Granadan bertan, gogoan izango duzue, Unai Etxeberriaren kasua, Altsasuko auziarekin elkartasunez kamiseta edo elastikoa jartzagatik kanporatu egin zuten jokalaria, ez zigorra, baizik eta edabidetan egurra dezente eman ondoren kaleratzea jasan zuen jokalaria, gogoan izango dugu, aste honetan gainera, Altsasuko auziarekin lotuta, Iruñan militar batzuk zenolako jipoia eman dioten gazte bati, eta apenas gauza handirik ez den gertatuko, aldiz, Altsasuko auzi sonatu horretan, gazten auzipetzeak, espetxe zigorrak eta hogeita beste, zenolako balantza neurri ezberdinak, zigor edota onarpen neurri erabate ezberdinak, eta segi aurretik zure emenarekin, Maider, ekarriko dugu, esate baterako, zergatik ez zuten eraman Griezmann Sadar aldera, entzun Samamesen ze pasazitzaion? Palestinaren aldeko oihuak, hain zuzen ere, oso jarrera violentua erakutsi duen jokalari honen aurrean, Palestinar herriaren aldeko aldarriekin. Realak eta Osasunak, antzerako egoera bizi izan dute asteburu honetan. Tebasek debekoa ezarri bai, bestelako ez dakit, neurri, adierazpen askatasuna mugatzen duten neurriak ere badira estadioetan, edo nola ere bai Sadarren, baita Donostian ere Anoetan, Palestinako ikurrak ikusi ditugu, asteburu honetan, Maider, esan genezake badaudela halako mugapenak, baina Ego Euskal Herrian esate baterako, akaso ordezkari instituzionalak ez dira atrebitu muga gehiegi jartzera gauza nahiko nahasia dagoelako gizarte mailan. Bueno, eske mugak jartzea izugarrikeria bat litzateke, ordezkari politikoak atera dira esaten diskurtso lausoagoak edo kondenatzaileagoak Israelekiko edo Hamasekiko, Inigo Urkulluren kasuan, baina egun batetik bestera adierazpen askatasuna horrela mugatzea eta debekatzea uste dut filosofikoki eta juridikoki arazotsua dela. Hain zuzen, Frantzian debekua etorri zanean segituan auzitegi gorenak atzera bota behar izan zuen, ezinezkoa dalako horrelako zerbait egitea, ezta. Bestela da, gorroto delituak zabaltzen baldin badituzu, ezakinik
ez dakit, etnia txiki baten aurkako aldarrikapen jarraituak egiten baldin badituzu, jazarpena baldin badago, baina kasu honetan gertatu dena da delitu bilakatu nahi dutela giza eskubideen aldeko aldarri bat, hori ez juridikoki eta ez filosofikoki ezin da sostengatu. Orduan Frantziak atzera bota baldin badu, horrela ulertu daiteke Euskal Herrian horrek ez du esan nahi egon ez denik, debeku hori de facto ez baldin bat egon ere, gertatu da ez da, saiatu dira bilatzen motxiletan estadio kanpoetan, eta jendeak nolabait izkin egin dio segurtasun horri, eta lortu da banderak sartzea. Hori bera gertatzen zitzaigun atzo Parisen bagindoa zenen Errepublika plazara, Republika plazako sarrera guztiak poliziaz esituta zeuden, eta ara sartzeko exigitzen zizuten zenekan motxila edo zakua edo irekitzeko ikusteko zer zen eraman. Gauzak honela, eztabaida edota hausnarketa juridikoetan akaso muga gehiago izango dugu, baina filosofiari heltzeko tarte gehiago izango dugu, baita datorren astean ere, Maider Galardirekin batera. Halaxe utziko dugu, ziur zoritxarrez Gazako tragedia honek lehen lerroan segituko duela, baina Paris aldetik ere izango da berri gehiagorik. Eskerrik asko, Maider, gabon pasa, datorren astera arte. Eskerrik asko zuei, ondo pasa, agur. Eta flash. Atea. Zabaldu, sarratu. Giltzak ireki eta isteko balio digu. Etxea, kotxea, kutxa, giltzarrapoa, kaiola, espetxea. Preziatu duguna giltzapean gordetzen dugu. Dirua, bitxiak, paperak, sekretuak, oroitzapenak, nostalgiak. Zarratu, akatzetatik ikasiz ez errepikatzeko. Norgehiagokak giltzapetu eta iraganean ainguratzen gaituzten lehiak isteko. Zabaldu konponbideari ateak irekitzeko. Adierazi nahi dugu prest gaudela konponbiderako, elkarbizitzarako, biktima guztien minen errespeturako eta presoen etxerako bidean ateak irekiko dituzten giltzak gure eskuetan hartzeko. Legaruntak dion bidetik, hamarkadetan zehar aplikatzen ari zaizkien salbuespenak betiko baztertuz. Oinarriak jartzea gauzak egin ahal izateko. Orain arte inork ez zute hitz egiten, gai hauetaz eta lurralde arazoa etzan mai gainean jartzen, hori da jarri behar duguna mai gainean, legegintzaldi honetan jarriko da, abiapuntu bat izan behar du aurrerapenak emateko, egiteko, eta, claro, katalanek gu baino lehenago iritsiko dian, agian, baina ez zait iruditzen hau batera joango da, ze arazoa Espainiarena da, ez da gurea. Esan eta egin, honezkero demoraldi berriari ekin diogulako, badakizue asteburuetan antenatikat, kazetaka antenatikati lekuko hartzen diola asteburuetan kolpez-kolpe bereziak, eta astero gonbidatua izango dugu platoan analistekin batera, Mertxe Aizpurua kongresista izan da lehena, eta izue, ikustaldin mordoa lortu ditugu, beraz, eskerrik asko, horbestaldean zaudeten guztioi, baina horrekin batera, aizue, trolak ere bai, badakizue gaur egun sare sozialetan gorroto ez bazaituzte etzarela inor, eta hori ere, lortu dugu, ikus dezakezuelako alako poesia bereziak eskaintzen dizkiguten txiolariak badirela, guztiak ez izenak baliatuta, eta goitizen hauen atzean, euskarazko olerkiaren atzean zer nolako gauzak aurkitu ditugun azkenean eskuin muturreko mezuak bilduta datozen Twitter kontuak guztiak, eta ez hori bakarrik, ea zer nolako eskubiak defendatzen ditugun, fundamentalistaren alde egongo bagina bezalaxe, emakumeen eskubideen alde egon beharran. Tira, gauzak honela, guazen garrantzitsura, alako txio mezuei kaso egiten demorarik ez delako galdu behar, ez da aipatzen ere, baina izue gaur, estreinekoz aipatu dizkizuegu, ohiko bilakatu bazaizkigu ere. Gauzak honela, esan dakoa, asteburuko kolpez-kolpe martxan da, eta joan den asteburunetan, Mertxe Aizpurua izan dugu. Bueno, aizuekin denboraldi berria eta betiko moduan justu iritsi ga, Fake bat izango zen bestela naroa.
Donolare, aizu, emakumeak, feministak, euskaldunak, kazetariak, tira, guk balio handia daukagu eta bagatoz denboraldiari sua ematera. Arrazoi, gainera udan jende asko esan ikuste gaituzuela eta hortxe zaudetela berazuentzat. Eta gaur zen menu daukagu, kontatu Gaur mertxe aizpurua. Kongresista, ederra, emakume fina. Sánchezekin, egun hauetan ikusi eguna, titularren bat behar dugu. Gara, berria, Diario Basko zaigit, BBC, baina titulartxo bat, sukalde lan horretan zertan ari dira. Urkullu gere Japoniatik hitz egin du kontu honi buruz, beraz. Urkullu gitzen badu Japoniatik, Sánchez Otegi hortan dabiltzela, guk ere aterako dugu titularren bat. Ikusteke gainera, aroaz, autonomikak ezakite helduko diren Gazako mobida ikusita, Bai, Gazan egia da, egoera beltz, gero eta beltzago, baina bueno, Gazaz eta Palestinaz asko hitz egingo dugu ere, eta badaukagu sorpresatxoren bat ere, ez da, Ekine? Bai, Andonirekin hasi eta bukatu Ollokiegirekin, aktualitatea eta musika. Ollokiegi eta bere gitarra, noski! Askaite zen, bagatoz, kolpez, kolpe, erreguelta! Uste dut batera izango garela. Begira, egiten balin bada, eta nik uste dut egingo dala noizbait, beste esperientzia batetik datoz katalanak, bere errealitateari uste dut neurriak hartu behar zaizkiola, eta pentsatu behar dugula, hau ez dala prozesu azkar bat izango. Importantena zer da? Abia puntu bat jartzea eta neurria jartzea eta oinarria jartzea gauzak egin ahal izateko. Orain arte inork ez zute hitz egiten, gai hauetaz eta lurralde arazoa etzan mai gainean jartzen, hori da jarri behar duguna mai gainean. Legegintzaldi honetan jarriko da, abia puntu bat izan behar du aurrerapenak emateko, egiteko. Claro, katalanek gu baino lehenago iritsiko dian, agian, baina ez zait iruditzen hau batera joango da, ze arazoa Espainiarena da, ez da gurea. Edozein kasutan, zeren truko ez ditugu bozkak ematen ere. Zerbait lortzen dugu, horren inguruan eta gainera lehengo legegintzaldian adibidez ez genuen investidura akordiorik lortu, baina gero legegintzaldi badator eta legegintzaldi horretan egin ditugun lorpenak asko eta asko izan dira. Orduan, oraingoan dena dela jarriko ditugu mai gainean ere eta jartzen ari gara investidura bilera hauetan hainbat gai, ez. Antzematen da ez da, Gorka Urbizuren eskua, Leiotikanen azken lan hauetan, bere ahotsare entzun berri duzue, Leiotikan talde iruindarrak, punk, rock, hardcore, nafarra ezagunak, zirkuitu itxian, gaztetxeetan, areto txikietan, eta urteak aurrera, oraindik ere hobetzen segitzen dute, orain honetan Lekun Berriko ekoizle berriaren eskutik. Gu, bagoaz, bihar bertan ere hemen nahi zaituztegu, gabon pasa. Eta aldendu nahi genuen horrexetatik uste baino